Iturri zaharretik edaten dut. Ur berria edaten. Beti berri den ura. Betiko iturri zaharretik. Egun on denoi. Euskarazko ikusentzunezkoen laborategiak langai nagusi moduan izango ditu ikusentzunezkoak eta sormena sustatzera bideratuta egongo da. Beraz, ezinbestean laborategi honek izango du sektorearen behar zuzena. Mondragon Unibertsitateak eta Goienak elkarlanean garatutako proiektua da hau, eta saiatu gara galdera honi erantzuten. Nola bihurtu ikusentzunezko sektorea berritzaileago eta sortzaileago? Beti ere kontuan hartuta ikusentzunezko kontsumoan igoera eragitea dela asmoa. Sektorearekin elkarlanean egindako proiektua da hau, 80 pertsona baino gehiago elkarrizketatu ditugu azken urtean zehar, eta beraz esan dezakegu zuek gurekin partekatutakoaren ustuketan oinarritzen dela gaur aurkeztera gatozen proiektu hau. Egon gara gidoigile, bestelako sortzaile, produktore, zuzendari, soinu teknikari, arlo publikoko arduradun, elkargo eta EITB-ko hainbat lagunekin ere bai. Beraz, gaur aurkezten dizuegun hau da lan horren guztiaren emaitza. Ez da berria laborategi bat sortzea, argi dugu ez dugula gurpila asmatu honekin. Horrekin, eta horregatik, oinarritu dugu prozesua honetan. Bat, sektoreari pultsua hartu nahi izan diogu eta abia puntua izan da lehen aipatutako elkarrizketa horiek guztiak egitea. Bi, prozesu guztian zehar kontraste talde bat egonda, beraiekin prozesu guztia partekatu dugu eta beraiek zelabait izan dira gidariak prozesua hobetzeko. Hiru, esperimentatu egin dugu, diagnostiko horretatik abiatuta martxan jarri genituen ikusentzunezko sormena sustatzeko hainbat interbentzio. Lau, Euskal Herriko Unibertsitateak egin du ikerketa sakona 12 eta 16 urte bitarteko gaztetxoei galdetuta beraien ikusentzunezkoen kontsumo ohiturak. 2500 inkesta baino gehiago jaso ditugu. 5, laborategiaren zirriborroa kontrastatu dugu jardunaldietan. Nazioarteko joerak ezagutzeaz gain, lagundu digute jardunaldiek gure proiektua bideratzera. Eta 6, guzti hori berriro kontrastatu dugu elkarrizketetan, eta hori da gaur Iban Arantzabalek aurkeztuko digun laborategiaren emaitza. Eskerrik asko. Zelan motibatu sektorea? Galdera bera da txarra seguruenik, sektorea motibatu, motivazioa eta implikazioa ezer badira, akto voluntarioa baitira. Testuingurua dakar konprometitzea zure enpresarekin, zure proiektuarekin, eta testuingurua ona bada, lanketa ona bada, horrek ekartzen du motivatutak produktuak hobeto ateratzea. Laborategiak esan nahi du zelanbait kaskoa jartzea eta dantza egitea, libre dantza egitea. Eguneroko zaratatik aldendu eta aldendu ostean zure erara, pozik, gogotsu, humorez, dantza egitea eta libre egitea. Seguruerik hori da egin dezakegun honena, diferente dantzatu, diferente sortu. Gura duguna da zelabait marka bat osatu. Marka hori da bideo deitu dioguna, gure ikusentzunezkoen marka, eta marka horrekin laborategitik pasatzen diren produktuetan nahi genukena da
hobeto edo garatusiago bintzat ateratzea produktuak. Ze ideiak badaude, lehen Gipuzkoan esan dut, atrabitzen naiz nazio mailan ere ideiak mordoska daudela, eta balio beharko luke laborategi honek, laborategitik pasatzen den produktu hori markatu ateratzeko arrakastarako gako batzukin batera. Pentsatzen dut, erakusleio bihurtu dezakegula laborategia bera, proiektuak bertan landuz, eta landutako proiektu horiek internet bitartez nazioartekotuz ere bai. Honetarako erabili dugun metodologia design thinking da. Design thinkingek eragin digu gauza batzuk buelta eta buelta ematea, eta zuetako batzuk ikusi zaituzte sarreran, bidean utzi ditugu hainbat proiektu, eta txostenean horiek aipatu baino ez ditugu egiten, baina lan handia izan da txostenera heldu esten hori ere, eta esaterako azpitituluen gainean egon ginen ara atzera eta aurrera, ia ametsakoekin batera proiektu balantzen atera estena, esan dezakegu stand-by utzi dugun da. Beste bat Ibai eta Gidoilari elkartearekin egin genuen pitching saio batzuk antolatzea, ikusten genuen produktuak egiten hobea ginela horiek saltzen baino, eta horretan lagundu nahi genuen. Bestetik, Lur eta Amets proiektuarekin hasi berriak eta veteranoak nahi genituen uztartu, eskarmentua duen jendeak esaten zigun, orduan Juanba Berazategi berak esaten zigun, komen izela eskarmentua duen jentea, jente freskoagarekin lotzea, tamalez etxingo dugu berarekin egin, baina proiektu hori stand-by geratzen da baita ere, Beñat Beitiarekin ere, animazio tekniken erabilera egiten saiatu ginen, berba egin genuen desente, honen inguruan, eta aurrerago lantzeko geratu da, eta baita ere bideojokoen gaia. Bideojokoak izango da beste adar bat garrantzia handia hartuko duena ikusentzunezkoetan, eta gamer ontziarekin batera, pentsatzen dut, laborategia beharko lukera hildo hori landu ere. Beste batzu maila teorikoagoan geratu dira. Tartean, gazteengana nola heldu, eta gazteek sorkuntzan nola sartu. Gazteak sartu beharra daukagu ere borobil honetan, ez da? Zirkulu honetan. Eta baita ere, geratu da teoria mailan negozio aukera berriak aisialdiaz gaindi lantzea. Bi horiek txostenean jaso ditugu eta teoria mailan geratu dira, eta batzuk atzean ere geratu dira. Baina atera ditugu batzuk. Eta atera ditugunen artean, esaterako dago websailena. Websaien lehiaketa bat, ez da berria esan dagigun, laukan grabatzea eta berri esan daiteke, kasu honetan egin duguna da, zegoen esperientzia bat identifikatu, eta esperientzia hori nolabait eredu batera heltzeko bidean jarri. Horretarako, laborategi bat balego ere halako ekimenak egin beharko lituzke, badago jende bat honetara dedikatzen zena, kasu honetan 2017an ja lantzatuta dago websailen lehiaketa hau, hainbat jente apuntatu da websaila egiteko, eta bukaeran, 2018 erdi inguruan izango duguna da euskarazko website baten 8-10 kapitulo eginda. Esperimentuak honekin esan nahi dut erreala direla, ez dela idatzita geratzen den zerbait, eta nahi izan dugu esperimentazio horretan jardun, asfaltoa zapaldu benetan, eta atera aurrera esperimentu hauek. Beste bat izan da, zuetako asko egon zinen jardunaldien topaketak. Orona ideon egin genituenak, amengo batzuk eta beste 100 parte hartu duzu hor, eta hori izan da guretzako batetik arrakasta zituen produktuak edo proiektuak ekartzea eta azaltzea sektoreari, nundi joan daitezken bide berri batzuk adierazteko, eta baita ere arrakastaren gakoak definitu. Garazi Goiarekin izan genuen hizketaldi luze batean, berak eman zizkigun arrakastarako gako batzuk. Arrakastarako gako horiek guztiak txostenean ere implementatu ditugu eta laborategiarekin lotu. Arrakasta aipatuta, ja arrakastatu zen berez, goazen telesaila, gu heldu ginenean, Grezian egon ginen jardunaldi batzuetan, eta handik heldu hainbat ideia freskorekin eta burua zutan, eta joan ginen etebera, esan genien. Goazen honekin zerbait egin behar dugu, eta gure buruetan zegoen transmedia proiektu bat egitea. Egia da, harrapatu genituela ja, telesaila grabatzen orduentxe, eta ez da izan erreza, egia esan EITBek malgutasun handia erakutsi du, eta jakin izan du gure burutazioi ere aurre egiten, eta atera genuen esaterako aplikazio bat, euskara hutsean dagoena, eta aplikazio horretan transmedia puntu batzu jorratzen hasi gara. Segurenik oinarri bat da, gerora laborategia ere sortuko baliz, transmedia horretan barrurago, sakonago joateko eta garatzeko. Segurenik gazteak horretan jarriko ditugula. Eta beste bat, Jarrion, Jarrionek kasu honetan azeleratu zen behar bat eta identifikatu genuen egiteko modu bat, eta sektoretik bertatik heldu zitzaigun proposamena. Eta proposamenean gutxi gora bera, bizkorra saltzeko da,
denok darabilgu eskuko telefonoa, eta eskuko telefonoan gero eta ikusentzunezko gehiago ikusten dira. Ez bakarrik Euskal Herrian, mundu mailako joera bada, eta joera hori Euskal Herrian ekoizten diren euskarazko ikusentzunezkoak mobil batean denak bateratu, eta hori pantaila batera botatzea da. Horretarako aplikazio bat egin da, eta hau urtarrilean ja martxan egongo da, danon eskuko telefonoetan izan dezakegu, eta aukeratu zer nahi dugun ikusi. Ikusi nahi dugun hori, etxeko telebistan ikusteko sofatik bertatik. Esperimentu guztietan, 3 galderari erantzuten saiatu gara, ze nolabait mugatu behar genuen esperimentatzeko modu hau. Berritzailea da egiten ari garen interbentzioa? Benetan ez dago horrelako ezer, eta balego ere berritu genezake dagoen hori? 2, zelan laguntzen du ikusentzunezkoen sormena sustatzen? Benetan laguntzen du, edo hau egiten jarraitu daiteke eta laborategi beharrik gabe ere garatu? Eta 3, etorkizuneko laborategirako balio du interbentzioak? Laborategi batek benetan lagunduko dio interbentzio horri eta aurrera eraman? Esperimentuak aukeratzerakoan 3 galdera hori egin diegu kaso. Esandako moduan, batzuk atzera geratu zaizkigu edo stand-by esan dagigun, beste batzuk teorian ero marraztuta geratu dira, atera direnak kalean daude, ikusgai, esperimentazioa baino zertxo bat gehiago direla ere esan genezake, eta esan genezake blindatuta datorrela proposamen hau. Blindatuta dator, sektorearekin ere berriz beste buelta bat egin dugulako. Ez denekin, baina bai gehientzuenekin. Eta esaterako, buelta berri horretan, EITB-ko arduradunek esaten ziguten. Guk argi eta garbi jarriko dugu pertsona bat laborategiari begira, eta lan egin dezala laborategitik ere. Orduan, EITB-ek interesa azaldu du honetarako. Bestetik, EIKENekoekin ere egon ginen, eta esan ziguten, gure lan hildo estrategikoarekin bat egiten duen gaietako bada. Eta hemen kolaborazioa ezinbestekotzat ikusten dugu, eta egia esan guk ere idatzi dugunean proiektu hau ezinbesteko ikusten dugu kolaborazio hori. Bestetik, blindatuta datorrela esan genezake, kontraste talde batek nahiko zorrotz jarraitu duelako proiektu hau, eta proiektu horretan batzutan onuntz eta bestetan arantzago, baina proiektua mugitzeko kapasitatea izan dugu, eta beraien erritmora arantza egiteko bai. Eta hasieran buruan geneukana gauza bat izan arren eta idatzita egon arren, hein handi batean, kapazak izan gara beste alde batera botatzeko. Laborategi hau diseinatzea bera ere esperimentu bat izan delako. Horregon dira Maite Goñi, Xabi Paia, Garasi Goia, Jaime Otamendi, Jorge Gil eta Maialen Beloki, eta eskertuta gaude, zuetako batzuk ikusi zaituzten hemen da eskerrik asko benetan. Eta blindatuta egotaren beste arrazoietako bada sektorea bera. Hau txosten bat izan zitekeen, aholkulari batzuei enkargatu, eta enkargatu ostean, buru sormen galanta duen jendeak txosten bat entregatzea. Berezitasuna kasu honetan da, sektoreak esandako gauzak irakurriko dituzuela txosten honetan. Sektoreak berak daki ondoen, noruz joan behar den, eta bereziki ze gabezia ditugun. Topatu du sektore bat, ez dut esango zintziliz, baina topatu du sektore bat iraupenean ere badagoena, ez denak, baina batzuk bai, eta gainera gogoz dagoena hortik ateratzeko. Eta hori ere bada garantia bat laborategia funtzionatu desan. Orduan, oinarri sendoa duen laborategi bat aurkezten dugula uste dugu. Zein helbururekin egin dugu hau dena hala ere? Batetik, euskara sustatzea kontsumoa ondituz. Hori izan da gaietako bat. Jende gehiagoren gana heltzea. Horretarako sormen handiago egitea dagoela uste dugu. Bestetik, 2, ekoizpen eredu berri eta formatu berriak esperimentatzea. Pentsatzen dugu oso pantailara gabiltzala lan egiten, eta segurenik beste formatu batzuk ere aztertu beharra daukagula Euskal Herrian. 3, sektorean onura eragitea. Eta ez palu onurarik eragingo ez luke zentzuri laborategi honek. Ez dauka zentzurik, sektorearekin kontatu barik egitea horrelako gauzak. 4, herritarrekin kontatuta ere. Ateak zabalik izan behar ditu laborategi honek. Ez bakarrik jakintza sektoreko bakarri daukaten horiendako, baita ere jendearekin nahazteko, eta inkietudeak topatzeko, eta gauzak ikustarazteko, eta ideia berriak ekartzeko. Horregatik beste fotomatoi bat, fotomatoi, bideomatoi deitu diogun bat, planteatzen dugu laborategi horretan, ideia berria jasotzeko. Eta 5, zabalkunde kanala biderkatzea. Egin dugu lan beti alde bakarretaruz begira, eta uste dugu zabaldu behar dugula kanpori,
eta bereziki interneten jokatzen dela gure etorkizuna. Heldu gara misio bat idaztera ere, misioak duten esaldi luze horiekin batera, eta honela dio. Euskarazko ikusentzunezkoen ekoizpena eta kontsumoa handitzea, sormen testuinguru berriak sustatuz, ekoizpen eredu formatu berrietan esperimentatuz, eta zabalkunde kanalak biderkatuz. Beti ere, sektorea osatzen duten eragileekin elkarlanean eta herritarren partaidetza aktibatuz. Esaldi luzea, baina geratu beharko ginateke euskarazko eta ikusentzunezkoen gaiarekin, kontsumo handitzea dela helburuetako bat, bestetik formatu berrietan esperimentatzea, zabalkunde kanalak biderkatzea, eta hau beti elkarlanean, eta herritarren partaidetza aktibatuz. Bueno, Garazi Goiak ere hitzaldiaretan esan zuen, eta hemengo batzuk gogoratuko duzue, izan zen geratu zen esaldietako bat, ezta? Berrikuntza bai, baina garapenerako dirua ere bai. Egia da, dirurik gabe ezin dela gauzarik egin, baina kasu honetan, laborategi honetan norbaitek ikusiko balul beste lehiatila bat dirua eskatzekoa oker legoke. Laborategi honetan egongo da dirua, egongo da urtero aurrekontu bat, baina aurrekontu hori erabiltzea pentsatzen da produktu berriak laguntzeko, esperimentazioa laguntzeko, ez merkatuan lehiatzeko. Laborategi honek izango du fase oso bat, sormenetik hasitakoa, identifikazioetik hasitakoa, baina merkatuko ateetaraino. Hori lagunduko da, ideiak ekarri, erraztu, sakondu, landu, eta horretarako egongo da dirua. Eta egongo dira errestaile batzuk ere. Egongo dira 2-3 lagun, laguntzeko edo zertan, bai baliabideak topatzen, bai sektoreko gainontzeko jendearen ganako kontaktuak ematen, datu baseak aurkezten, diru laguntzetara aurkezteko errazten eta abarrekoak. Orduan, lagunduko dena laborategi honetan, dagoen aurrekontuarekin izango da proiektu berriak. Proiektu berriak, berritzaileak eta igurtziarekin sortutakoak. Esperimentazioa lagunduko da hainbaten. Definitu dugu laborategiaren funtzionatzeko modua, identifikazioetik zabalkunderainoko planteamendu bat egin dugu, sektorea erdigunean kokatuta, eta hori dena laborategiko laguntzarekin. Horretarako landu dugu eskematxo bat, engranaje eran, eta horrela planteatzen dugu sektorea erdigunean, handiena, ze benetan sektorea ez da txikia, txiki askorekin handi egiten dena baino, eta sektorea handi hori badago, batzuk badaukate, gainontzeko engranaje batzuk, eta lantzen dituzte egunean zehar, urtean zehar, baina egunerokoak jaten gaituela ikusi dugu. Egin ditugun elkarrezketetan, behin da berriz esaten zaigu, egunerokoak jaten gaituela, eta ez dugula identifikazioan inbertitzen, sorkuntzan inbertitzen, prototipazio eta aurreproduzioan inbertitzen, eta zabalkundean pentsatzen. Orain momentuan engranaje horrek nahiko alde batetik doaz, eta engranaje handi hori mugitzea ez da batere erraza. Uste dugu hasi beharko ginatekela laborategi honekin, 4 engranaje hauek mugitzen, errestaile batzu jarrita. Engranaje txikitxo honekin, laborategiak ez du inbertsio handiegirik eskatzen ere, egin beharko nukera da sektorearen errastaileen bitartez mugitu 4 esfera hauek, ez da 4 engranaje hauek. Eta hau guztia mugitzen hasita, seguru gaude, sektorea handia ere mugitzeko kapaz izango garela. Polikiago seguruenik, baina mugitzeko kapaz izango garela. Sektoreko batzuk azkarrago, bestatzu polikiago, eta bakoitza bere ritmoan egin beharko dago ere. Eta ari fin batekin lotuta, pentsatzen dugu honek funtzional ezakeela, laborategi honek funtzional ezakeela, eta sektorearen dako onura baino ez duela ekarriko. Ikusten duzuen moduan, sinisten dugu idatzitakoan ere. Olioztatu beharko dugu zelabait. Eta heldu gara ere plano batzuk egitera, plano horietan ikusiko duzue gauza modulable bat egin dugula, espazio berrera bilgarri bat guztiz, oso inbertsio txikikoa, sormen industrietako edozeinek erabilgai izango lukeena, eta tabakalerako bizilagunendako ere espazio izango dena. Batzeleku informal moduan ero planteatuta. Sarrera zabal bat, plaza bat aurra gertuko da inguruan, kaxa horren, egurrezko kaxa horien garradorien azpian lantoki lanerako lekutxo batzuk izango liratekete, baina zabalik coworking espazioak eskatzen duten moduan, eta bada office antzerako zerbait ere, pentsatzen dugu guk gure artean esaten genuen moduan hor kainero bat jarri behar da, derrigor, eta horrek emango du igurtzia ere. Eta alde serioagoan edo, zelabait esatearren, legoke bilera gelak, eta hor barrenean agertzen den hori izango litzateke estudio formal bat. Beti ere loturan gainontzeko industria kontuekin,
Esan dugun leku hori ediziokela importante bat izango da, txikia, baina oso modernoa, egokituta 2017ra, hemen sektorekoak ulertuko duzu renderizatzen denbora pasatzea ez dela baper osoa, eta beharko genuke hori erraz eta bizkorra egiteko modua, konexio onenekin, eta proiektuak, egiten diren proiektua laborategian, kanpokoei ezagutarazteko leku bat eukitzea. Egotea nun erakutsi proiektuak erosle izan daitezken hori. Eta gero plaza bat ere ideatu dugu, eta plaza honetan egongo litzateke, bai sektoreko jentea, bai lanean dagoena, bilerak egiten, zerbait kontsultatzen, eta ez sektoreko jentea bakarrik. Sektoreko jentea bakarrik egonda, gauza ezberdinak egitea ez delako hain erraza izango. Ikusten dugu nahasketa, ikusten dugu igurtzia, ikusten dugu leku informaletan ere batu beharra. Ikusi dugu, bizitatu ditugun laborategi guztietan. Gauza importanteen arteko bada, leku ez formala. Eta onaino gutxi gora bera esateko genuena, batetik eskertu, lehenengo Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta hemen jarri dute guk egindako txosten guztia, hor daukazu helbidea eta hortik jaisteko moduan eta garden-garden egongo da txosten osoa, gaur laburpen bat baino ez dugulako egin. Eskertu, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzari eta zuzendariari bereziki, eta guretzako gozamena izan da proiektu honetan jardutea, gu ere sektorean parte txiki hori bagara, eta nahi genuko lako batek funtzionatu desan. Eskertu etorkizuna eraikizieri, etorkizuna eraikizek erakutsi egiteko modu bat, beste egiteko modu bat ere, eta egiteko modu hori lotu dugu berriz sektorearekin, eta inori eskertzeko hori bada sektoreari da, joan garenean eta atea jo dugun bakoitzan, sektoreak erantzun duelako libre, mingainan bapere trabari gabe, eta trabari gabe erantzun duelako dakigu, nundaren adultasuna, nun indarguneak eta barrekoak, eta horrela lortu ahal izan dugu sektore honentzako laborategi proposamen bat egitea. Iturri zaharretik edaten dugu. Ur berria edaten. Hitz bizia agitzen. Beti berri den hitza. Betiko hizkuntza zaharretik. Eskerrik asko, ikusi duzuen moduan nahi izan dugu bestelako aurkezpen bat ere egin, guretzako ere esperimentu bat gehiago, pantaila bakarretik aruntzago eraman da, sufritu baduzue barkatu eta gustatu bazaizue, posten gara eta eskerrik asko.